Udako lehen eguzkizpiekin batera, herritar batzuk jadanik oporretan joaten hasiak dira. Eta gaur, arrasatera etorri gara, bertako herritarrek datozen hilabetetan zer plan egingo duten jakitera. Guazen! Bueno, udan ja murgilduta gazela, udararako pentsatuzue planen bat itxia? Bai, iruro joan bigare sarautzera, ondartzara, igeritxera eta arrainak bilatzera. Iruro guraso barik? Bai, gurasuekin. Bestela gauz beste herri baten eta aldie gertau gauzak eta hori. Hortaz, oporretan gurasuekin eta lagunekin bebai? Bai, hiru familia junbigare junto, kotxe baten, autobus baten, ondartzara eta hori, bai. Eta beste plan perezirik itxia pentsatuzue? Bai, bueno, goizetan daukogu futboleko kampusa eta arratsaldean pistinara. Hortaz, pistina gehiago mendia baino, ez? Bai. No jara iruro batera zoetze? Goiaz kuadrilla dana. Hortaz, parrandaz gain kulturalki zehose bizitatzia pentsatuzue? Ez. Bakarrik parrandara ordu. Bai. Eta bidaia zuek ordaindu duzu edo gurasoen laguntza gonda? Gurasoen laguntza. Gurasoen laguntza, Bai. baina guk be aportatu dugu. Ez dakit udara begira gero zena izia izaten duzuen, ondartzara jun edo mendira jun? Ondartzara. Mendira itzen dagoela. Bueno, oin udan murgildu garela eta eskola bukatu dela, oin biloak zaintzeko unia da? Bai, bueno, urte guztian ibili gara zaintzen, bai, ointzik aurrera, bai, denporak itxo ukiko dute, ja eskolari gabe, eta igual libriko gara, edo, ikuste, bintzat prest laguntzeko. Dana, ala posik, eurekin hainbeste denbora partekatziaz. Bai, oso gustora, loba beti dira aitagarriak eta oso gustora, oso posik. Zuek danala beste nun baitxera pentsauta juti dauketzu edo hemen geratuko sarie? Bueno, datorren hastien landatara goiez, familia, landatara, frantziara, eta, baina gero bestela, men edo Bizkai aldien. Eta hilobekin batera jungo sarie, zue bakarrik? Bai, batera jungo gara, familia oso, dana familia oso. Udarako gogotxu ja? Bai! Eta ber, zein biozue udan, banan? Jun udalekuetara eta jun pistinara lagunekin. Eta gurasuekin ez zare egon bier? Bai, baina lagunekin behar. Lagunekin hobeto? Bai. Eta ondartzara junbizarie? Bai, lekazionara. Eta mendira? Ez. Parranda. Disfrutau. Disfrutau lagunekin. Eta ikasi, ez tozu ikasi bier? Gutxi. Gutxi. 10 oporrak. Oporrak 10 disfrutatzeko, ez egiteko lan. Ez duzte utzi egiten matematika. Eta disfrutau nunin biozue, dunu disfrutau biozue? Jolasten futbolian. Lekeition eta... Gubiana. Girona. Huelvan. Aupa Mondra. Udan, playara eta pistinara, hemen txorruetara eta holako gauzak, bai? Zu gurasuekin jungo zare bai? Bai. Hombre, bai. Etxuletuk dira fango da, eta gero jagurekin egongo da, bai. Eta nola zoiatze? Egongo gare Ondarrabin, eta gero Kanbrilzera, bai. Zagu, playa. Mendixa astuta hortaz. Mendixa, ni itxa guztetan. Uda iritsi dela, lobi esaintzia toketan da? Bai, tokatzen da, zatik hiru dauka nire alabak, eta ni bakarri nau hemen bere umia zaintzeko, hasik tokatzen jatz. Ni gustora umiek ematen duztien besarkadak eta ematen duztien oso gustora ni. Nala, beste zuek plan berezirik itxi edo pentsatu zue udan? Nire plan berezia da, eura joango di oporretan, eta nik geldituko nazemen arrasatze zaintzen. Gustora goto naiz, hilabete hori gustora hartzen dute bakarrik. Oin eguna ondo entertinu dutoko nosian behin, baina ondo portetan die, oso zintzua diez. Oin zaintzalanetan? Gaur toketakat, baina aramaizo bizi datorten dien nosien behin nirena, handoki beste amama bat. Zuretzako disfrute diabetoketan da, ezta? Bai, ni desitan egoten azetorteko batzuetan. Eta zu plan berezirik pentsauta dukezu itxian, nu baitxera jutia edo? Uran, feteka 15 egun olan, ez urrin. Islara feteka. Eta urtero jute sarietoki igualera?
Gehiago apurat erarekuega eta potega etxe ingurura. Eta gero bakaziones hortik. Zezenetan ibili. Zezenetan bakillak. Petardoa. Horta sego bilizari, parranda ez parranda? Bai. Eta udalekutara basoitze? Bai. Lekeitio. Danok batera soitze? Bai. Eta gogotxu zauze? Bai. Janaria gau txarra. Ja, janaria. Ja, oso txarra. Nire ja gustatzen. Oso txarra. Nire besta. Eta zen eixo zue, gurasuekin jutia edo zue dano batera? Gudano batera! Gurasuekin ejatzen guztetan jutia? Hau parreala. Oporretan joan eta udalekuetara. Nora jungo sari udalekuetara? Lekeitiora. Lekeitiora eta gogotxu lekeitiora juteko? Bai. Ja, gurasuekin behumiko da oporretara edo? Bai. Nora soietze? Pozara. Eta orduen zen aixo dozu udarako, ondartza edo mendia? Ondartza. Bueno, jadanik udan murgilduta gauz, ez dakit udarako plan bereziren bat dagoeneko pentsatu zuen? Bai, Malagara goiez. Danok batera soitzen Malagara? Bai, azkenengo astian. Horta, suposatzen dut, nahi xabi izango zuela ondartza mendixa baino, ez? Bai, nik bai. Aprobetxoko Euskal Herrixan mendira jutekota, baina Malagan playara juteko. Zotzu ikusmina sortzen beste destino exotikoren batek, edo, jutia? Ba, igual, bai, baina diru aldetik... Bidaia orduen guraso paketan dago esuek? Gupa, Erdita. Kasu batzutan erdita.